arratsaldean guztioi. Gaur, denok euskaraz hitz egiten dugu. Baina beti ez da horrela izan. Azken 80 urtetan, gauza asko aldatu dira. Badakizu zer da ega? Goazen jendeari galdetzera. Barkatu, badakizu zer dan ega? Noski, ega txoriak egiten duena. Ez, hori ez da ega. Goazen ikustea Pakistango euskaldunak dakiten. Barkatu, badakizu zer dan ega? Ez ditxo. Ez imenetako. Iztegian ez dator. Hemen daukagu Singapurreko bikote bat. Barkatu, ega daukazu? Zera raio da hori? Munduan norbaite jakingo ote du. Barkatu, ega daukazu? Utzipakian! Azte ohorea, hemen gaude munduko lehendakariarekin. Lehen baino lehen, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Ez horregaitik. Zemuz hiri polit honetan? Bartzelopolizen oso gustura nago. Oso hiri euskalduna da. Jende askok ez daki ega zer dan. Baina hori oso gauza zarra da. Oso. Mundu euskalduna izan baino lehenagokoa. Egia esan, gure lehendakariak asko ez daki. Ez dateratzen ega? Baina honek seguru dakiela ega zer den. Maizu jauna? Bai, esan. Galdezke biri gara eta inork ez daki ega zer den? Hori oso gauza zarra da. Gaur me agiria daukagu. Hau da munduko euskararen erabilera. Baina, orain dela 80 urte, ega zegoen. Hau da euskararen gaitasun agiria. Euskaldun izateko garai batean, azterketa gogor bat beharra zegoen. Hori ez da txarra, ez? Ezen txarra. Baina bere jendeak ez zuen euskara erabiltzen. Egaren abolizioarekin batera euskal iraultza bat sortu zen. Ordutik aurrera, euskararen erabilera izan zen garrantzitsuena, eta munduko euskararen erabilera agiria sortu zen. Eskerrik asko, maizu jauna. Ez dago zergatik. Historiak eman digu hizkuntzaren inguruko ikasgairik onena. Zure hitza da hizkuntzaren bizitza.